Burpan deneri eta ongietori burp saiora. Eta bai gaurko saioa beroa izanen da. Saio hontan, lau burp. Forest ezagutuko duzue Bilbon korrika beti topera. Kalekoak atalean gazte batekin egon gara eta momentukotz bere bizian ez du sortan egin. 25 urte ditut eta ni oraindik ez dut ezta lu bat ikusi. Maiatzeko burp jaian Zoitonboieko neskekin egon gara Donostian. Iago Bartek proiektu garaikidea antolatu du filma pornografikoa. Zure tuboa garbitzera nator. Listo zarete orduan mandoa utzi, segurtasun nuala ondo ipini burpon eta orain ikusten gara, goazen. Forrest Gump filma gogoratzen duzue? Bideoa. Euskadin ere horrelako mutil bat badugu, Forrest deitzen diote, ez da gelditzen lasterka egiten, bere lagun oberena Buba deitzen da eta zuzenean elkarrizketatuko dut. Burkeriak. Forrestek asko maite du Buba. Zu ere egiten mina Forresti, Buba, ez, txas, Musu. Agudu, Buba eta Forrest eta Buba. Kaixo Forrest, gurekin zara? Kaixo Jokin. Zergaitik Forrest deitzen zara? Betidanik Forrest eta Forrestekin geratu naiz. Buba, oso majua zara, nire lagun bakarra zara. Eta asko maite zaitut. Ni. Buba! Nor da Buba? Buba nire lagun mina da. Beti jolasten nuen berarekin, baina orain bera zeruan dago. Zer gertatu zaio? Hil zen. Eta neu orain bakarrik nago, baina bera beti nire bihotzean dago. Agur, Buba, maite zaitut.
Agur! Forest, ametsak badituzu? Bai, ni gustatuko litzaidake zu hiltzaile izatea, edo kamioi gidoilaria, baina ez didate lizentzia aterazten usten, esaten baitute arriskutsua naizela, baina haiek dira arriskutsuak, ez neu. Mek, mek! Forest, burt saioa gustatzen zaizu? Bai, burt saioa asko gustatzen zait. Eta nire mamak esaten du bizitza bonboi kasa bezalakoa dela. Bai, eta egunen batean mirakulu bat izango dudala. A ver, tú! ¡Etorri hona! ¡Que te reviento la boca! ¡Nora zoaz! Kalekoak atalean gazte bat ezagutu dugu, 25 urte ditu eta momentu gotz ez du sexua ezagutzen. Bai, hori da, sexua ezagutzen du beste modu batez. Momentu unkigarria orain burt saioan. Kalekoak. Parkatu, Bai, ama, bai. Bai, badaukat, eskuan daukat. Bai. Aha. Venga, ba. Plazera noa. Venga, berandu data. Bai, maite zaitut, ama. Bai. Venga, busu bat. Egin da kantsagarria nire ama, 25 urte ditut, eta oraindik deitzen dit egunero mugikorrera, ia non nagoen esateko, ia jandudan, eta ni ikaragarri maite dut nire ama, baina egunero jartzen dit ohean, erabili behar dudan arropa, eta ni horrela ezin naiz ikastetxera joan, ze bestela klasekoek ipoituko naute. Uste dut ja, adin bat daukadala, 25 urte, eta ezin naiz horrela bizi. Basatozten nirekin, arropak aldatzera. Berandu data klasera joateko. Orain bai asko sobeto. Guazen. Bai, ama. Bai. Bai, jertzea daukat. Motxilan sartuta, ez dut txik egiten, ostia. Venga, bai, bale, maite zaitu, venga, gero txik egiten dugu, ba, gero arte, mutsu bat, agur, joe, egunero berdina. Nire arazoa, hau da, ni 25 urte ditudala, eta ez ditut, nire adineko mutilaek egite duten gauzak egiten, badakizue. A ber, 25 urte ditut, eta ni oraindik ez dut ez da lu bat ikusi, ez da titipare bat, bueno, titipare bat bai, eta pasadan urtean igerilekuetan, nebilenean, irtetik atera zen neska bat, eta guztia transparentzia batekin, hori ikusi zitzaion bat, titi guztiak, eta gustatu zitzaidan hori, oraindik ez dut garrurik jo, eta hori da nire historia. Gustatzen zaidan neska bat ikusten dodanean, beldurra sartzen zait, ez dakit nola itxegin, gorri jartzen naiz, eta lotxandia ematen dit. Zer nahi duzue? Orain froga bat egitea? Bueno, bale. Zelako titiparea. Ikutu aldezaket? Egunon, maitasunaren mesularia naiz.
zabalduko dira zure atea. Kaixo polita, besarkatu aldizut zure titiak? Ikusten duzuen lez, ikaragarri kostatzen zait ligatzea. Amak, orain egunero, motxilan zea sartzen dit. Hau, izotxa, praken barruet sartzeko, eta horrela nire sexua geisteko, eta gogorra ematen zait. Bueno, tot klasera sartzeko ordua dela eta erabiltzeko ordua dela. Zotz dagoen, kauela. Kaka, orain diru itxesa dindo dala. Joder, berandu nabil. Venga, Maiatzaren 7an sekulako jaia egin genuen Donostian Le Bukowski tabernan Zoitonboieko neskak etorri dira haien musika elektronikoa botatzeko. Haiekin egon naiz eta oso ondo konpondu gara. Bai, hori da orain Bursaioan. Gabon, Zoitonboi, Gabon, Monika, Gabon, Begoña, ze moduz? Oso ondo, hementxe Le Bukowskin. Bursaioa ezagutzen duzute, Bursaioan agertu zarete, bideoa ikusiko dugu, orduan elgarrekin esaten dugu bideo. Zoitonboi ez da bakarrik DJ talde bat, baina ere egiazko mugimendu bat. Adierazi, mesez. Zoitonboien gauza asko egiten ditugu, adibidez musika jartzen dugu, kontzertuak antolatzen dugu, bideoak sortzen dugu, eta beti saiatzen gira beste ikuspuntu berri bat bilatzen. Orduan, Zoitonboi emakumeari lotua da ere, ez? Bai, jai hau neskez egina dago, baina, bueno, jende motatako guztiko datozte gure jaiara, orduan horrez dago generorik. Esaten aldut, Zoitonboirekin zure emakumearen aldea, ateratzen aldera mutil bat zarenean? Zoitonboi aterako zaizu alde punkarra, alde modernoa, edozein aldea zu, etorri barzara eta disfrutatu, bestea ikusiko dezuan. Nola ikusten duzu Donosti? Pues
pixkanaka aldatzen ari da, kolektibo berria sortzen ari da, adibidez nik ezagutzen ditudana Primo, eta gero ere bai dago Nimu, eta festa berriak eta ezberdinak, orduan pixkanaka gauza aldatzen ari da. Ados, zer gaitik aldatzen? Zer pasatzen da hemen? Pues beti egon direnak oso serioak izan dira, eta oso ezagunak eta badaki dutela hor zerbait, eta ez dut ikusten asko saiatzen direla, eta bain odol berria dago. Orduan, argazki batekin etorri zarete? Hori orduan egiten duzute, igandean, adibidez? Hori da, mendira joan, eta bokadilloentzako eramaten dugun papera, gero berziklatzen dugu, eta holako gauzak egiten dugu zoiton boien. Euskaldun guztiak bezala. Hori da. Mira esker neskak. Bai! Iago Bartek bere azken obra aurkeztu digu filma pornografikoa Tubo Zikina. Ez duelako casting batekin filma grabatu, hala ere lortu du sari internazional bat irabaztea. Iago Bart errezibitu dut Burg bulego ofizialan eta oso aro ikusi dut lehen filma pornografikoa euskeraz aurkezten. Iago Bamoli, zorionak, orduan sarri bat irabazi duzu zure pelikularekin, pelikula porno bat, noski, euskeraz egin duzu eta Los Angelesen irabazten duzu, izugarria da, zorionak Iago Ba. Eskerrik asko Jokin, naupa. Bai, egin dugu pelikula bat, arrakasta handia eduki duena Golden Hot festivalean, Los Angelesen, porno festival dena. Eta Filipinetan grabatu genuen, baina tematika eta gidoia pixka da Euskal Herriaren kultura eta Euskal Herriaren munduan hastea porno klasiko batekin. Izugarria da, eta zure ustez jendeak nola hartuko du pelikula? Bueno, nahiko bortitza izan da, porno arloan da eta, baina pixka bat Euskal Herriko kultura eta irekitzen dugunez mundu osoaren txat, ni uste dut garrantzitsua dela Euskal Herriarentzako, adibidez, jakin behar da, mamada bat, bizi aldozula mamada bat egin aldela euskeraz be. Momentu batez izan da, asko gustatu zait momentu hori, bada horako referentzia bat Oteizari. Zure ustez, Oteizak nola hartuko luke pelikula? Bueno, ni uste dut arro sentituko zela, zeren eta nabari da, burdina erabiltzen dugu, hutsaren kontzeptua hor dago, badaukagu be Euskal Herriaren literaturari buruz, gino asko, eta baina dena ukitu internazional batekin, pornoaren internazionaltasuna ez dakit. Horran, Deia aldizkarian esan duzu, izugarria da, sarri bat irabazten dut Los Angelesen, eta hemen ez da laguntzarik, izugarria da. Ados nahi zurekin. Bai, hori salatu nahi nuen, hemen Euskal Herrian ez da dirurik arterentzako. Eskatu genuen laguntza, produkzioa egiteko, diputazioari, eta BAPES ez dugu euki eurorik, diputazioa egiteko.
Eta, bueno, azkenean produkzioa egin dugu neuk, nire diruarekin, eta Rob Jefferson, lagun mina, hor Los Angelesekoa, eta guk jarri dugu dirua. Orduan ondo, zeren eta gero dirua guretzako izango da baita. Orduan, 1000 kobratu duzu 3 urtez, eta 1000aren diruarekin porno bat egin duzu, 4.000 euro uste dute. Eta dena egin duzu, edizioa, ezugarria da, edizioa egin duzu errealizazioa, gidoia edazi duzu, eta ere aktorea zara. Bueno, aktorea, castinga, iluminazioa, atretzoa, dena egin dugu, baita postprodukzioa, dena. Zaila izan da, baina azkenean gure ametsa badago dendetan egongo da, eta ametsa bihurtu da errealitatea. Orduan orain ikusiko dugu pizkat zure filma. Eta nahi bat duzute, ikusten dugu zatitzen bat. Zure begiak, ere batia, barute zerbait miregarria. Zure begiak... Tani herri biruzirik? Seguraski, iturgina da, banoa erekitzera. Kaixo. Haupa, iturgina naiz, zure tuboa garbitzera nator. Ze ondo, sartu. Begira, hemen daukat tubo zikina. Bai, aurkitu dut zure arazoa, hemen daukazu tubo zikina. Bai. Bai. Tori, hau zera gustatzen zaizuna. Tuboa garbitzea. Tori, hau zera, Enak eskarako. Hori duk, hori. Tubo zikina? Patxi nere izena, zure iturgina, hemendik emoten dizut, eta gustatzen zaizu. Hemendik emoten dizut, eta gustatzen zaizu. Iago Bamoli, eskerrik asko, zu izan zara lehena ipurdiak tindatzen telebistan, eta orain zu zara lehen artista internazionala porno mailan. Espero dut ondo burpatu duzuela gaurko saioa, laizter arte eta burpon. Agur! La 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 la